Jesus jauna, bihotz goratuak salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatariei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jaiko guztiz ahalsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen.
maitasuna baita. Jaungoikoak libu maitasuna hontan agertu zen. Jaungoikoak bere seme bakarra bidali zuela lurrera, gu haren bidez bizi gaitezen. Maitasuna badena hontan agertzen zaitu. Ez du jaungoikoa maite izan dugulako, baizik maite izan gaituelako, eta bere semean gure pekatuen patroari bidali zuelako. Jaunak izana? Jauna zuekin, Jesus Kristo Evangelioa San Juanen burutik. Aldiatan, Jesusek horren esan zien bere ikasleei, aitaki maitasuna dut bezala, ala maite izan zaituzten nik. Zaudeten ere maitasunean, nire aginduak betetzen badituzue, nire maitasunean egongo zeraten. Ni ere, aitaren aginduak betetzen ditudalako, haren maitasunean nago bezala. Hori esan dizuet, nire poza zuen izan darin, eta bete-betean izan darin zuen poza. Hau da nire agindua, maita ezazuen elkar, nik maite izan zaituztenan bezala. Ez da maitasun hori agurik, nor bere bizia, bere adiskideengatik ematea baino. Zuek nire adiskide zeraten. Nik agindua betetzen baduzue. Orain ez dizuet gehiago morroi esaten. Morroiak ez baitaki nagusiak zer egiten duen. Adiskide esaten dizuet. Aitaganek ikasi dudan guztia adierazten baitizuet zuei. Ez nauzu ez zuek aukeratu ni baizik nik aukeratu zaituztet zuei. Eta ezarri zaituzten, joan zaitezen eta fruitu eman dezazuen. Eta zuen fruituak iraun dezan. Aitari nire izenean eskatzen diozuen guztia eman dezaizuen. Hau agintzen dizuet, maita ezazuela elkar. Jauna esana. Aurreneko gauza, ongi etorri egiten diogu Mikel Larranbeleni. Gure Elizbarrutian bikario lanak egiten ditu, bikario oroko lanak, esan genezake, edoa protokoloan bere izango ditzateke, hirugarren importanteena gure Elizbarrutian. El número 3, zen Mikel Larranbeleni, baina nire kurtsokoa da, aspaldiko laguna, eta gaurkoan behar hori da, apezpikuaren izenean konfirmazioa gustatzea. Eta aurreneko gauza, aurkeztuko dizkiogu gaurkoan gure parrokio honetan sendoza hartzeko prestatu diren gazteak. Aner Arrazki, Ander Carrillo, Izarne Eskamendi, Mikel Lasa, Maria Mikeo, Igor Nazaba, Nagore Otamendi, eta Unai Otamendi. Eserdik esai, zortzio. Hau dira gure bost, sei barkatu, sei dira, bete dute marrokikoak, eta gero Maria Harri
batzuen gurasoak ere nik ezkonduta nik ezkondu ditun, eta hemen egon nintzen 2007-2007, orduan zuen jaioak zineten, eta 7 urte eman ditut kanpoan, eta itzuli bizarrerako hemen zineten eman txikiak, gero komunioan nik eman dizuen, eta gero hasi zeraten. Eta orain batzuk baino antugok eta handik eta urte bezen izan dira, urte politiak komuniotik hasita eta oain artean jatu zeraten. Zorionak. Beti bezala, zuen parokia, zuen etxea dira. Beti eliza, sentiza zuen etxea bezala. Elizen sentitu baziate, etxe bezala. Hori oso importantea da, beti hori gogoan izan, baita ere, segiko dugu horrela, baina berrekenean erroman joaten gara, bentsatzuten hodezen berrezaldete, eta beti ere hori oain utzeko diogu bikeni sermonean. Inazio esan duen bezala, zorionak erabaki polita, erabaki ona, erabaki egokia hartu dezutena, baita zuen etxekoek ere. Horrexegatik, esan dezakegu gaur, berri on bat dela, hemen ospatzen nahi geena. Bakizue, evangelio hitzak, grekoz, esan nahi du berri ona, evangelioa. Hau da, Jesusen bizitza. Jesusen jaiko eta gizon izatea, Jesusen lanak, Jesusen hitzak, Jesusek egindakoak, Jesusen eskaintza, maitasunezko eskaintza burutzean, Jesusen piztuera, Jesusek hemen segitu nahi izatea gurekin batera munduaren azken egun arte. Hori da evangelioa, hau da berri ona. Munduan den berririk hoberena, eta errastasunik ederrena eta handiena eta sakonena. Jesusen persona, Jesusek esandakoak, Jesusek egindakoak eta Jesusen presentzia gure artean. Hori da guretzat berririk hoberena. Eta orain, zuek gaur sendotza honen sakramentua hartzea zuen bihotzetan, Jainkoaren, Espiritu Santuaren indarra, bultzada, modu berezi batean gaur hartzea oso berri ona da. Bakigu, norberak badaki, zer daraman bihotzean. Hemen bazaudete famili diferenteak. Famili bakoitzak badaki zer du etxean. Ze ezusteak, ze kezkak, ze galderak, ze beldurrak, hori da gure bizitza, gure giza bizitza, ez da horako da. Bino, gauzak egia izanik, egirik handiena, ederrena, horiekin batean, hori egia da, bino, horiekin batean, egirik handiena da berri ona, evangelioa. Jangoikoak maite gaituela. Ez bakarrik egin gaituela, eta mundua egin duela, baizik eta jangoikoak maite gaituela. Ezagutzen gaituela banaka. Berak, badakizkin gure kezka, gure goraberak, ezagutzen du gure bizitza, gure bizimodua. Eta berakin batean nahi gaitu beti. Nahi gaitu beti, bagera, oandik, handiago batez, bere adiskideak, bere etxekoak, bere lagunak. Entzun dugu evangelioan esaten dire Jesusek, esan die bere apostoloei. Hemendik aurrera ez dizuet berriz morroi esango. Hemendik aurrera adiskide esango dizuet. Eta pensatu dezakezu bino, nola morroi bino, zergatik morroi esan behar. Hemendik aurrera ez dizuet esango bino, orain arte esan aldie bere adiskidei morroi, izen hori eman aldie adiskidei. Pentsatu, janboikoak egin gaitu. Bera da gure iturria, bera da gure oinarria, bera da gure helburua, bera handik heldu bera da unibertsoaren jabea. Eta egia da, berez tokatzen zaiguna guri da
berari obeditzea, morroi batzuk jaunari egiten dioten bezala. Baina jainkoari ez zaio hori aski, ez du nahi harreman hori gurekin. Berak pauso handi bat eman du. Bere zentik, bere mundutik etorri zaigu honera, gure bizitza konpartitzeko. Gutako bat egin da, erakutsi digu bere maitasuna handia. Eta orduan, esan digu hori, baita guri eta gaur modu berezian zuei esaten dizue. Ez zuet, hemendik aurrera, morroi esango. Ez dut nahi izen hori zuentzat. Zuei adiskide esango dizue. Hori Jesusen hitzak ez da, hori da Jesusen nahia, Jesusen borondatea, Jesusen desioa, eta modu hortako harremanak nahi ditu gurekin, zuekin. Adiskide, zuek zeraten ere adiskidea, nire lagun gineak. Eta hau berak eskaintzen dizue ondasun handi bat, opari handi bat, Espiritu Santuaren indarra, maitasuna, bultzada. Hori hartu egin zinuten bataio gunean, kristau egin zinetenean. Bino orain, ematen dizue indar hori, espirituaren indar hori, modu askotek sakonago. Horregatik, hau berri hona da, eta oso ona. Bestaldetik, orainik egia da gazteak zeratela, ezta? Gazteak zerate. Eta horregatik, zuen bizitzak orainik neurri handi batean gurasoen eskutan daude. Gurasoen esku dago zuen momentua bizitzan. Gurasoen lanari esker, gurasoen eta aitona momen lanari esker, bere baitasunari esker, baduzue bizitzeko aukera, ikasteko aukera. Ez zure falta ez etxerik, ez janarik, ez jantzirik. Orduan, neurri handi batean gurasoen eskutan zaudetegia da. Baina ia ohartu gabe, askotan akaso inori deus esan gabe, zuek ere garrantzi handiko erabaki hartzen ari zerate. Zuen barne txoko hortan, zuen bihotzean, isiltasun hortan, ari zerate erabaki hartzen. Eta erabaki horiek ondorio sakonak ekartzen dituen bizitzarako. Eta esan dezakezue bai beterokoek, baita arribekoak eta usteikoak. Esan dezakezue batero, dezakezue bino, zein diren erabaki horiek. Hain importante diren erabaki horiek eta gu akaso ohartu gabe hartzen airean erabaki horiek. Pentsatu, zuen aukeratzen dituzuen oski lagunak, lagun taldeak, kuadrilean, zuen erabakitzen duzuen zeinetaz filatu eta zeinetaz ez filatu mundu honetan, zeineri eskeni zuen amistadea, zuen konfiantza, zera honekin konpartitu zuen denbora librea, zuek erabakitzen duzuen, inori esan gabe akaso, nola pasatu denbora librea lagunekin, bestetan, asteburuetan, nola ibili kalean, nola ibili interneten, unibertso hortan, mundu berri hortan, ez da? Hor, TikTok, YouTube, eta Instagram, mundu horietan nola ibili. Eta hor pasotan pasatu ditugu, eta badakizu hor badera eta oso gauz mesede garriak, mesede egiten ditupenak, eta beste gauz batzuk, kalte garriak, ilunak direnak. Eta hor, erabakitatzen ari gara, gaia horretu gabe, eta ondari jartzen ari gara gure bizitzarako. Pentsatu, Jesus gaur bidera ateratzen zaizue, eta esaten dizue, nahi duzu nerekin kontatu erabaki horiek hartzeko. Bera, zuen bihotzen atera jota ari da. Nahi duzu bihotzeko ate hori ireki, jainkoari, Jesusi. Nahi duzu nerekin kontatu, nahi duzu zure laburi hoberena izatea. Kontutan emanak dituzu nik esandakoak, nik egindakoak, nire asmoak, nire proiektuak.
Berak nahi du zuen bizitzetan toki importante bat hartu. Zuen adiskide mina izan nahi, zuen lagun mina. Eta berak ematen duzu baita ere bizitzarako zentzubidea eta oinarria. Behar dugu arkaitz sendo bat bizitza eraikitzeko. Eta arkaitz hori ez da internet, ez da YouTube, ez da TikTok, arkaitz hori jainkoa da. Jesus, gure gana etorri zen. Horrexegatik gaur eskerrak ematen dizkiogu jaunari eta eskatzen diogu berak asko maite zaitue. Eta ezagutzen zaituzte barren-barrenik. Jesusek eskatzen diogu berak sardadia zuen bihotzetan, zuen bizitzetan. Eta ez zaitzetela inoiz beran handik urrundu. Eso que acabamos ya diciendo en estas palabras, es Dios la verdadera roca sobre la que edificar la vida. El edificio que se levanta sobre roca se mantiene en pie, a pesar de los vientos, las inundaciones, los terremotos. El edificio que se asienta sobre barro, sobre arena, sobre lo que no es roca, fácilmente cae. El edificio de nuestra vida, asentado sobre rocas, sobre Jesús, sobre el Señor, sobre su palabra, sobre su proyecto, sobre su amistad. Orain, sendotza hartu behar duzuen hori, eskatzen duzuen zutik hartzea. Sendotza hartu behar duzuen. Zuen batzai egunean, gurasoek eta akarusia nagusiek zuen partetik egin zituzten bataio agindua, bataio promesa. Gaur zuei galdetzen dizuen kristau elkartearen aurrean, elizaren aurrean. Uko egiten aldiozue satanasi? Bai, uko egiten diot. Eta haren egite guztiei? Eta haren pekatu bide guztiei? Bai, uko egiten diot. Eta orain zuen fedearen buruz galdetzen dizuet. Sinesten alduzue jainko aita guztiuna, zerurren egilea, sinesten duzue? Bai, sinesten dut. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Birjina gandik jaioa, oinazetan nika etorriratua, hilen artetik Kristua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, sinesten duzue? Bai, sinesten dut. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza, sinesten duzue? Bai, sinesten dut. Hau da gure fedea, pozik aitortzen duguna. Eta orain eskatzen diogu jainko aitari bere indarra, bere grazia, bere Espiritu Santua. Senideok, egin dezagun otoitz jainko aita guztigunari, bataioaren bidez, betiko bizitzarako jaio ziren seme alaba hauen alde. Isur dezaiela bere gainera Espiritu Santuaren doaia. Espiritu honek bere doai ugarirekin indartu ditzan eta gantzutu Jesukristoren iduri bizia bihurtu daitezen. Jainko ahal guztiduna, Jesukristo gure jaunaren aita, urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu dituzu zure zerbitzari hauek, eta bekatua barkatu dizkiezu. Entzun jauna gure oroitza, eta bida dezazu hain gainera Espiritu Santu laguntzailea. Emaiezu jakinduri eta adimen espiritua, konseilu eta sendotasun espiritua, ezaguera eta otoitz espiritua, eta bete itzazu jaunaren errespetu espirituaz, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Eta horrek, sakramentu
Krisma santua hor dagoena, zilarrezko kutsa hortan, da olio berezia, perfumes gantzutua, obiskoak, egineko obiskoak egiten du, berekatu, katedralean, egineko katedralean, eta marratzen da parrokia guztietan. Hartu behar duzuen Krisma santua kopetan, burutzean egiten dizuelanean, eta ondoren jaunaren partea emango dizuen.
Ikusbideo, egin dezagun motoritz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Igo bitezkoan atzona gure egoitzak eta opari eskaintzak, zure errukiak garbiturik, zure maitasunaren sakramentua hobeto ospatitzagun, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Pekatua eta heriotza ezerrezturik, berak berditugu ondatuko zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, pazko pozez gainezka dute gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta hiru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen.
eta ez gizon guztiekin pasean. Oro bat, izan gogoan jauna, gaur sendotza hartu duten Aner, Ander, Izarne, Mikel, Maria, Igor, Nagore eta nahi gure senide hauek. Bataioan bizi berria jaio ziren eta orain espiritu sartuan ezaugarriaz markatu dituzu. Gorde ezazu hauetan zure maitasunaren guaia. Era berean izango Juan biziko itxaropenean joan diren gure senideak. Bereziki Margarita eta Manuel eta hitako guztiak ere abitzazu zure aurpegiaren argitan. Errutu zakizkitu arren, guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jainkoaren Ana Maria bizina doazuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure aniskide izan diren santuekin, haiekin batean gorezen ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez.
esana da apostoloi, bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure izaren sinesmenari eta ez zure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaia zuen izari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzenak izaldi eta izaldietan, jaunaren bakea, beti zuekin, emaia zure bakea ekan. Honen Jesus, gure alde, bizia burutzean eman zuna, higen artetik biztu zena, eta bai guretzat ben euskaristian bizitik dagoena. Honen jaurikoaren bildotxa, honan munduko pekatuak entzen duena, zoriontsua jaunaren baila deitua. Jaunaren
Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hiru txiki, lehenengoa zorionak, ez ere gaurkoa sendotzak zuen guztiok eta zuen familiei. Bigarrena, zuen familieketak preparatu dute apezetxeko sarrera, hemen ezaiko jarriko zuen, baina horretire lunch moduko bat, danak gonbidatuta zaudete, elkarrekin egoteko bat, eta hirugarrena, bihar ez zaila bezik izango, baina bihar zortzi, meza nagusian, beste momentu berez, gure parrokin, lehenengo jaunantzeak izango dira. Por tanto, el domingo día 12, la misa será como siempre, a las 12:30, y en la misma tendrán lugar las primeras comuniones de este año. También y ahora es un lunch, nos encontramos todos después de la bendición. Jauna